Ez da ohikoa eta ez dira asko. Estebe bezala Euskal Herrian kuartzen bila ibiltzen direnak. Oztibarrera eraman gaitu bere pasioak, duela 5 urte sortu zen istorioa ezagutzeko. Ez nintzen kristaltzaria, ez nintzen interesatua mineralogikoarekin, eta etorri nintzelarik hemen orain duela 7 urte. Banakien kuartzoak bazirera hemen lurraren azpian, interneten ikusi nituen informazio batzuk hortaz. Eta etorri nintzelarik hemen bizitzeko oroitu nintzen, kuartzoak bazirera hemen lurraren azpian, eta egun batean ibili nintzelarik mendik asko batean. Ikusi nituelarik satoraren kaskoari, eta egun batean batzen kuartzo bat pausatu gainean, satoraren kasko gainean. Eta erantzuten buruari, ez da posible, ezin etxidea da, eta historia hori horako bezala hasi zen. Naiz eta egiari zor, askoz lehenago hasi zen hau guztia, justuki kuartzak sortu zirenean. Sortu ziren mendiak sortu zirelarik, presoarekin eta kuartzozko lehoa kukutua da lurraren azpian eta harrien artean. Harriak hemen sedimentariak dira eta batzuetan baduzu kuartzozko filon bat, leho bat. Baina oso kukutua da eta ez da denetan. Adibidez, atxaman dezakezue kuartzo batzuk hemen, leho egiten ditu 5 metro, 10 metro, eta ondoan ez da deus. Eta batzuetan kuartzozko lehoa egiten du igotzen ari da, batzuetan berera joaten da, eta oratu egiten ditu batzuetan. Hortarako biziki zaila da, atxamateko. Zatozte erakutsiko dizut. Zatozte denak, erakutsiko dizuten epifuma, hor da. Jende ez dakite, badugura harri horiek gure... Eta hori ezagutzera emateko Euskal Harriak elkartea sortu zuen. Sortu dut elkarte hori babesteko, erakutzeko eta gortzeko hemen Euskal Herrian biziki importantzia da bene ustez hemen gortzea. Adibidez nahi dut egun batean horiek ezarri museo batean edo leku batean erakutzeko jendeari eta gure herriari. Biziki importantzia da enetako erakutsi eta jutsu gordetuko. Baina lan egiten dut beste lankidearekin, Arrespilzen deitzen da dena, eta bera egiten ditu gemak, kuartzozko zati hautsiekin, egiten ditu gemak biziki argiak dira eta zoragarriak dira, total. Eta oztatik, Oztibarretik bere pasioa zabaltzen jarraituko dute Euskal Harriak elkarteak eta Estebek.